Amargarrena da, ja, ez? Borobila, ez? Igual zer, ospakizun berezi bat tipiko ginuke da. Un cervezak ekarten. Zona Amar, de Clayton eta Uyi. Anauken hor barruen igual beti zaten dut. Barruen basauen zehose, atera... Ezin egon bat, zerbait, ez? Zehose basauen. Eta ez dakit... Gehitxukotzunik, habilidadie, bateria jo, bajue, gitarra, eta kantau batera itxeko, eta in one man band. Zein da de Clayton taldearen katxea? Jo que se, zenbako grau dugu guk geixen bolo bat, 2000 pavo holan. Baina, ojala izeti gure katxi hori, Zure tesitura bada zure lana itxi biozula, eta ez tozulako brau bihar, Palestinan aldeko gauza bat itxiarren, abertzen bat pertsonak itxiko zabien bere lana, ez? 5, 4, 3, 2, 1... Honen parte
Sona. Musika maite dugun ondako. Gogotxu, sonarako edo... Ezta? Depende ze galdetzen dozun. De Clayton eta Uji, gaurkoan bere iztuimiko dugu, ikusentzuleak hasieratik jakin deixen, ez dela bakarrik De Clayton izengo protagonista gaurko saioan, baina bai gurote De Claytonetik hasi, danbaka musikaleaketaren osgarren edizioneko irabazliak izen zinetelako, ja pasau da, denbora bat, lekutan geratu da, danbaka 5. Ya lo creo. Oroitzapen goxua gorrako dituzu, ezta? Bai, baina astute. Inditxugu hainbeste pasada hemendik ordutik, ja, si ja 3. diskora bidien gaz, más que atzera begira. Eta atzera begiratutxo bat ja, Over the Red Light diskuaren aurkezpen bira, hainbat kontzertu emun dituzue, ze moduz fanda. Ba, aderto, uste egit. Ikuste flipa gindago lagu bai apurro bat, ez? Ni bintzet, personalki, eta nik ustot danok, ez gela esperoko hainbeste jotie, hainbeste lekutan, hainbeste gente berri ezagutu, eta, ez da egit. Ikuste izan dela CD bat, zabaldu euskuna kate asko, eta posigaz. Bai. Bai, plaza desberdin asko zabaldu ditu. Osa, geixa hau oinarte ibili ginen lehengo diskuen gaztetxetan, tabernetan bebai, aunque hainbeste ez, eta oin bai jungo hasigaia saletan sartzen, jaialdixetan, eta, bueno, beste plaza batzutan, asko publiko zabalau batera heltzeko, eta hori esgertzeko da. Nik uste torre gondala aipatu dozulen ez, danbakako bultzada, obentzete bai goienatik eta indako komunikazio dana be bai. Ba bueno, horren aprobetxau dugu eta ondo joen da, desde luego. Ederto. Guazen De Clayton ezaguna darako, baina seguruenik beste proiektua ebadoko guna, Uji, zure proiektua banaka, bueno, pertsonala dana, proiektua, baina badakitena hainbat lagume badituna inguruen. Kontei dazu, nondik datorkizun Uji edo zure proiektu personala sortzeko ideia. Beti jartzen dut fokua pandemian egixe da. Ni beti zenaz, bai Claytonekin, bai, bueno, nire gauza personaletarako, ez da Claytonerako adibidez aprobetxa honen pandemian bebai, eta nik etxien gauza peioa grabetan ditut, eta ez da, guzta bitxeja salsetie. Eta ordue... Eta hori, ez dakit zelan, elduzan, ez dakit, indala segurte eta zeo zerredo ja. Momentu bat, nun, sartu nintzen ni ordenarien begire nire aintzinako proiektu horrek, ez? Bat ez be pandemian gorde... eta naukon proiektu horrek. Eta ikusi nagoen hor, ez da egizio, basazela, besti batzuk, non igual Claytonera eramateko moduan etzauzenak, estilo atletik igual beste zehose zielako. Eta momentu hortan, ez da egit, naukon gogorik, bez, igual, gente geixau elkartu eta gauza horrek aurrera delatzeko, ez? Eta bai naukon igual, eta aprobetxau nagoen, esan nagoen, ostra, zeba ez zu bakarrik inau bide hau, eta daukotun, proiektu txotxiki honek, proiektu handi bilakatu, edo, bueno, zela baitxa aurrera eruen, ez? Anauken hor barruen igual, beti zaten dut, barruen basauen zehose, atera... Ezin egon bat, zerbait, ez? Zehose basauen. Eta gehitxukotzunik, habilidadie, bateria jo, bajue, gitarra, eta kantau batera itxeko, eta in one man band. Bai, hor, momentu hortan behikusi naben, en plan, ostras. Egixe esan, baterizian joteko gogori beti eukidot, baina aurreko urtien bai piztu jaten geixo, eta zanen, venga, manei igual klasiek hartzera, o hastien ordutxo batzu dediketan hortara. Eta hor momentu bat egon zan klikin hau, eta zanen, venga, ustot badala momentu, eta zeba ez, hartukot nik odela nire gain, eta noi, a ber, ze urteten da. Hasieran bi urra askokin, eta vertigo puntu bat bai, ez, edo? Eta ondion badukotena, ondion hor da buena. Bai, ez dakit ze momentutan esan hamen, venga, pauso bat aurrera, eta jazta, pues, adiós. Eta, lehenengo abestitza entzun ginen, utxa izeneko azalako harrere euki dago. Ni egizan horrekin flipetan. Komento dozulen, gainera, ez dakit, zan gauza bat gurena ona lagun hartien behartu, ez? Osa, bai, nikin, baina igual zela baitxe... Baina ondo inguratuta beti be. Hori da. Bastak, osa, grabatarak orduen be, peiokin, peiouri be, txabaldako, jasaune eta lagun sana, berakin kontaktan hauen, eta berakin konfiantzan, ondo. Ez dakit, baterixia grabatarak orduan, gauzak izterak orduan be, laguntza eukin hauen liarren partetik, manexen partetik. Ez dakit, temporarien egon da hor,
lagun arteko zehose. Eta zer esanik ez, bai, abestixetan, pues, kolaborazioek, ez? Osa, lehenengo hortan, Oier eta Kimetzekin, hasta que dizendiena justo nik uste bai, Claytonekin kontzertuetan esautu dugun jente bat. Asko jodu bai, a lo tonto. Eta bueno, pues ikusi nagoena lehenengo ez duen, ostra, euren agotzak igual emon bai, egongo zien. Eta eurei komentau, eta barzak, eta orduen ez dakit, izendan bai, kumulo de hainbeste jente, edo ez dakit zer batudan, da jenti guztu jako abestixi aparte, bueno, harreri egizezan flipetako izen da. Utsa entzun ginen, gaur bertan be primizian entzungo dugu Soria izeneko abestixa, zer aurreratu zeike abesti horren inguruan. Hauza gutxi, ez dakit, arazo batzuk euki ditut abesti honekin hori. Oztopo batzuk bidean. Aurreratu bihot, goienan entrevistatu eukina, mentazan hemen iraien kaleratuko zala. Ez da bete. Pasau da denporatxo bat. Bai. Tondion hor dau. Baina, bueno, bai, posik, aurreratu nahike hori, bai, eukidotela idoia Surmendin laguntza, pues beti da nahike, bestakit, herritxarra eta txikitxotatik berekin kontaktu eukidoten pertsona bat izen da, eta, bueno, gure namen bera behorregotie. Eta, eser gutxi aurreratu nahike, nabiela prozesu aurreraruten eta guretzet bidixotxo batin, eta espero dut, abenduen, baina, bueno, noi komi hartien iztelola, kakotxe hartien itxiko. Ez hartu haintzat. Por si acaso, vale. Ederto. Eta gero bai, interesatzen gatena da, uik berak eukiko dauen proiektu moduan, zuzenekoetarako bokazioe badaukotzun asmorik hori zuzenien plazaratzen. Bai, obviamente badauket. Da zela izan Ointxe bertan, mensajetzut benetan bastante daukotela, hortan jarten pentsatia, Baina, bai, pues a ver, argi dauni bakarrik ezin jotelain. Formatu akustikuen, igual gaur ingoten moduen, baina ez da nigurotena. Orduen... Harri luper bat eta... Nik uste jente bierra daukotela eta... Progresibo. Increchendo hor, fan, eta... Ez dut argi dagoela jente bierra daukotela, eta momentu hortan igual elnitzen jarri, jente hori... Topetan, bastante naukolako Claytoneko hausekin, eta, pues, bueno, etzan momentua, nik uste nagoen etzala momentua zuzenekotara begira jarteko. Baina ez dakit, batetak, igual hemen denpora batea jarriko naz, eta ojala. Ados. Gure dut. Bakarkakua proiektua, baina esango nuke bai, ulertzen du bai, oso personala, oso barrutik urten den zerbait, edo, Bai, sin duda. Eta hasieratik ez dakit, nire bierra hor zauen, eta bai. Eta hor beldurrako, bai, ez? Barruko hori azaleratzenako orduan. Eta bilusterako orduan. Hori da. Orduen, nietako zesan bitzut, izen da. Bierrezko gozo bat, pura terapia ez izan da moduan. Topiko bat askotan, ez? Baina terapiatik badauko. Holanda. Oso ondo. Buelto gaitxezen de Claytonera, iPad Over the Red Light diskoaren biran hori da. Eta maiatzaren 10 aipatuko dugu. Vale. Ermua. Zer gertatu zan hori jokin? Kontzertu erdixen belaunatara nahuela, eta momentuen, gure zuzenekoren bat ikusi dauenak badaki geldiena zela egoten, eta berotute mina igerten hauen, baina, jarriztien sila bat eta aurrera. Oin, bukatu zanien kontzertutik bajau eta... Nik pertsona bat ez dut ikusi intxuri aspaldi. Gero jodido. Atara nagoen rotula guztiz, Xabi gainera ibiltzen dala hor beti fisio munduen eta horan, esazten, eso tranqui, luxación de rótula, y tranqui. Pasa 10 hilabete, bukatzen dut astuentan rehabilitazio eta joditxugu zenba kontzertu nizila baten jarritxe. Batzuk bai. Gainera festival, ekinez joven bebai sila baten, maestuko festivala beste, igual 8 marbolo sila baten, ordutik, zelan sila baten joten. Oitxuta zazenien, eta Clayton, eta visualki sila nabe pasan, puntazo basan, baina Clayton ikustia zuzeneko hain potentiekin, eta zu... Eta puntazo bat. Baina eserita ze moduz. Zukinengo hueko rezazen, Hombre, da modu bat aurrera tarateko, baina da putada bat, maiuskuletan eta letra danekin. Lotute egotia moduen da, ez? Oitxurakin eta uiek esan dauen terapia hortaten beti barrudanak usten ditut kontzertuen, eta hor basila baten, zeo zer. Aurrera botateko bidie. Behintzete suerte horrekin, eta hasieran grupoko kendut emanez dagoela baterixan,
bestiekin bai adostu, genjakenik utzik itxibioten holtza, zuek bete. Eta, bueno, horbe ez dago problema, ikasik Ondo. Eta esto publikora begira... Publikoaren feedbackaren aldetik, esto zui gerri aldaketari. Hori bota bila, hor anekdota bat bastante graziosue. Mendialdean jogen, Mendialdea Music Fest, maestun zan lehengo kontzertu esiakin. Gube arraro, ostras, ez, jokin jarritxik guztiena, eta lapur bat, gainera, eski poka hortan, gero ia juntzera, apurka, jokinek ezin zegoen kasi estenatokira igo, ez, gainera, abro parentesis, eszenarixotako eskaierak dienak, eta... Estie bape irizgarriak, ez. Eta festivaletan, gainera, akortanaz, la bastidan joven lasturreko lan azkena rocken itzalpien itxenda nolako... Eta hostia, zazen igual, amapiku eskaiera, olako finek, eta bitorniokin lotut eta dantza itxesaben. Flipas muletakin igoten, zauen antolakuntzako bat begireko, tengo que llamar a la ambulancia. Bai. Gogorra, baina hori indozu eta ikuskizuna jarraitu beharra, de show mas gobon hori, ez dozue balorau bezin, bertan bera ustia kontzertuak, zalantza batzuek izan itxusten. Nik uste dut bakarra ez daune balorau nizena zela. Honek hasi geran zazen arduratu, eta Xabik esatezten, tu, estás loko, zelan jobio lan kontzertuek, eta jarriko zila bat. Ikusten hauen, zan... Ekineseko imagenari ikustenen, eta zaren, lan enbiau. Porque estenatoki hori bete. Itzela gana gertoki bat. Bueno, gero jarri genan sofa bat, ziloi bat jarretza ben jokine, eta bueno. Ez dakiz, baserritako kamarotetik urten zan zila hori. Hori be, zainjutakoa, politxa. Eta, justo lehen abin zezaten dan, bultetan horren aldera, eta bela anekdota graziosue honekin lotuta, horre jakula, karo, geroan geratu gitzen, jokin eta Xabi buelta bin ziren, baina, bueno, guri onguzken aukeran geratzeko, eta goizeko ordu txikitan ginguzela antrago bat hartzen, terzen antrago bat, desauskun peio eta niri, por favor, nunca lo quitéis, eta gu en plan, eta besa de saben que nunca quitéis la silla. Izateixela zuzenekoaren parte. Bai, gu flipetan, ¿no? Que no quitamos. No, que ha sido un espectáculo. Egizera justo maestuko festivala oso de nicho da oso rock, blues, soul, vuelta hortan izenda. Claro, ni zut ditu nitzen kontzertu zuen, niru elau bider, momentu oso puntualetan, eta hori zuti jarri muletiaz, eta jarri berriro, eta zuti jarten itzen bakoitzen, jente dana aztezan horre txaloka, eta bai egon zan pilin bat estan egon kontzertu danetan, eta... Banez hori, apur bat, ez? Eta eurako eskertu zuk esan dozunan arira, zelan ez dugun pentsa bau kantzeleti, ez? Da, horrera... Euripean abestitxan bideoklipa. Eta hor bai, gure konotzula galdetzia, muten dagoelako sinema dala, bideoklip hori, ze moduzkoa izen zan grabaketa prozesua, emaitza ikusi zinutenian? Ni botako eta asierati lehengo. Horregon ginen lehengo, hau indaue asier elgezuak eta kubillok ezagutzen genitxula más o menos, asko bez, baina euren lana bai. Eta hori zan aukera bat, eta beste bat zan Mendilibarrekin itxio bai, Nevadan eta, bai bera rockeru izen da eta zine munduen lan itzen da honez, bixen lanak ezagutzen genitxun. Eta nipo hor zerkania noien Mendilibarren gana. Eta uli ikuste bat ez bultzatu zauela elgezua eta kubillon gana, eta egitzen da... Bai. Kontaktuak izatearen garrantzia, ezta? Hombre, ja. Eta gero alinauziela... Amarbi astro, ez da gizelan, eta... Izan hori, heldu, oinarte dauzkogun bideoklipak, guk ekoizitxe, asko ben medio gutxi daukin, eta derrepente helduan jauregi batea. Durtengo alimentadore bat, generadore bat, a nivel industrial, dana fokuek, hogei, pertsona lanien guretako, aidios bat ezbe, hor, nik haukena, bertigo, punto bat, kamara aurrien jarti da gauza bat, eta hogei ez ezagunekin jarti da beste bat, eta holako kamarekin, eta... Bai, gaina etorri San Madrildik, zelan zan hau, Rodrigo de Pablo... Pablo, horri zen zan nik ustot el puntazo de que todos alinas... Hori dala pro, ez, tipo hori. Bai, biltzen da Madrilen... Ez dakit exactamente zertan itzen dagoen lan, baina jende oso famatuen bideoklipak eta itzen ditu. Eta puntazo agertu zan. Bera, de repente, bai. Bai. Ez dagoenak ikusi hemendik, gonbidapena Euripeanen bideoklipa ikusteko, brutala. Sonan garrantzia berezizia muten dutzagu soinuari, bai? Esan geike de Claytonek aurkitzu dauela bere soinua edo bila da bilora hendik? Una pregunta. Arrik ustot bagoi esela,
topetan, baina, ez dakit, eski ni hortarako naz bastante, ez dakit, ni gadi desatu, ni personalki, eta bajua jotetela de Claytonen, eta, bueno, ez dakit, ni ondion topetan hau, nire soinu hori, ez dakit, abestixak inala gauzak aldatzen die, gauza berrixa da, ez dakit, matiz berrixak, baina nik uste dut, eta hau egisa da, nautekin grau gauen momentutik, bai indogula kliktxo bat, eta zango nauke... Bai, oza, zuzenekotan, lehen igual zan, zuzeneko baten zonauko holan, beste baten holan. Hori nik ustot bastante... Bai. Regularragoa dala. Bai. Bueno, hori baino gehiago ni sartuko naz komposizio aldetik. Maketa ez dut aipatuko. Hori basalako experimento bat holan ez dakit. Eskega bost. Igual, zuta Xabik dauketzue olako zain bat mas punki o hemengo arrasateko street punk movida hau. Nik eta Manesek aldogo hauk inkluso Manesen trap hori kendute mas rock and roll, peio dauko kriston blues vertiente bat, orduen lehengo zaila da, bostok komodo gazen o bostona dan gauza bat itxie. Oin, lehengo diskotik dala askarra haue dala purba punkisa haue, bigarrenak bai dauzko ez dakit, olan blues rock kutsu batzuk, nik usteot, behitzen ni personalki askoz guztoru hau nagor, lehengo diskuen baino, eta hirugarrena ez dakit, apur bat badau bideratute hortik, ez da izango guztiz berdine bez. Horre, etorkizunera behira jarriko garako, hirugarren diskoa aipatu dozu, zer aurreratu zeikie. A ver, gauza askoriko ingozez. Bastante berde dauela. Datari badokotzu grabazionerako adibidez? Bueno, inbiko guna da igual paroi bat iragarrika zigen, ben, no? Hori da. Igual da momentua, bai, ez dakit. Ez que oin geratze jaku, zebez, abenduan joko un kontzertu alen komentau duguna azken, eta gero, Manes doie bosto xeia bete Sudamerika, justo martzotik. Orduen jaten duzku kontzertu udaberri eta uda dana. Orduen ez da merezi horre zerkaleratzeik, orduen aurkeztuko dizkue, hogeta xeiko Durango gasokarako ero ideia hori da. Baina hori geratu biko ga, praktikamente urte osue. Geratu, arnasa hartu, eta galan gauzak nik ustotu beto joango diela, eta... Bai, zipeio bedau Bartzelona kanpoen laburterako... Hori galdetu denotzun, peio, basari bost, baina bat, kietako bat, Barcelona bizi da, eta... doktora hautza bukatu arte handau, eta... Baina Juanet horre xen ibiltzen da. Bastante itzen da. Eta hori doakiola itortza publikoa. Bai. A ver, Holanda. Bastante merito, bai. Eta ondo da motibaute dauela, porque nik ez dut uste ingo nauken, nik ni egon da Bartzelonan hainbeste etorri astebururo. Izen da hori, bigarren diskuek aleratu dut gunetik, esan du gehiago esetz, baietz baino. Osea, kapasak ginen hartzeko urte osoko asteburutan minimo kontzertu bat edo bi. Eta hobi bat izen da zentzu hortan estanien lana, lehengo danok erre, eta Bartzelonati basatuz, baina te cuento, ez? Baina, bueno, bera motibaute dauen enien etorteko gure dauen danetan. Eta hola jarraitu deixela. Bueno, sonan beti galdetzen dugun galderia. Zein da The Clayton taldearen katxea? Ez dauku bat, ondion gaur egun. Baina, bueno, depende zer dan. A ber, egize da ez daukola zer ikusirik, eta hau suposatzen dut munduanak esan dauela joti udaletxe baten dako, que gaztetxe baten jotie. Bastante rekurrentia dan erantzuna, bai. Ja, seguro, eske Holanda. Kopururik ez tozu aipatuko. Eskiztak ego besta. Hola, David. A ver, azken urte honetan gainera asko aldatu. Hasi ginenetik Oskarrekin lanien holan gure manager ero ez dakit managerra dan guztiz, baina, bueno, bere epokan ibili izan eta gaur egun berakue hobi moduen itxen dau, eta, bueno, badauzko kontaktu batzuko lan rock estenan ero, eta oso tratu hona daukogunez berakin, berakin gabiz. Orduan, bera sartu zanetik, nik uste bai igo dugu lapur bat, bueno, entre bera sartu zanetik, eta bigarren diskue, ez dakit dizen zan, hasi ginen lehenko kontzertutatiko aurrera hau. Aurrera etxo uste. Baina hasi gakun jente pila bat deitzen, plaza oso desberdinetatik, eta, jo que se, zenbako grau dugu guk geixen bolo bat, 2000 pavo holan.
Baina, ojala izeti gure katxi hori, Esan batzu bai. Baina, kopurutxo bat gutxi gara berako bat, hori geixen kobra duzu. Hori da geixen kobra duzu. Askoz gutxi hau be, Bai, eta eser kobratu horregatik behin dozu. Gutxien izen da afaritruke, eta... Eta ez dago horreita mentxarrak horrekin bez, Zierako afarita zerbesak. Aipatu duzu, aizialdi xedala, baina kulturia horrein biharra... Bai, oza, argi da. Baina ez dauko zer ikusirik, hasi ginenien, sala kontzertu bat 3 hilabetero edo lan, oia daukogun trajektoria, alo tonto mugitzen du gentie, eta deitzen duzkoen kopurue. Faktore horrein danagatik, eta gure esperientzia bai, nik uste zuzenekuek ez dauko zer ikusirik oinguek oin dela 6 urtekuaz, eta horrek bultzatzen daukatxi gotie. Osea, beste gari. Zuen moduan, mundu hortan ikitxioak ikusten, bai, eta horatzien da zen ordu danak, bai, nik uste. Bai, entre ensaioen, gasolinak, viajien, pasetan dozen dana. Batzuk itxen du, bai, holan, por placer, putzu. Madrilen egon ga... Dirua galtzen urte, baina jakin jasieratik hori zen. Bueno, eta gaur egune bogan daben beste gaietako bai da, musikariak Palestinarekin ekimenak ala eskatuta, Spotifytik irteteko proposamena eginaz, bai, hasi zan, iraien hasi zan, abendura arteko tartie mundau inguen, The Claytonek erabaki da usarringo daben? Gara jarri berbetan, bezegixe esan gai honen inguruan. Ben komentau dugu, bai. Ni personalki, sin mojar al grupo, zeu nire iritzixe da, nik ez dauko asmorik urteteko justo Spotifytik. Eta hau da, Jokin Larrañagan iritzia, ez da Claytonen iritzia. Bakoitzak beria daukolako grupuen. Eta ez ni Palestinan alde ni kontra, lehengo ez nago informatu eta ez dakit ze impactu daukon. Baina da gure praktikamente munduan, osea, guretzatez, o nire ustez da pegarnos un tiro en el pie. Iztie leio hori. Ulertzen dut claramente segatik batzuk badabizen urteten, baina eske espaldin badago hori nora buelta huiga. Berriz diskuek saltzera, diskorik estanien saltzen, osea, da sektore badauena superpute haute de por si, eta gainera dauen nolako laguntza eta gainera demokratizau danetik alderik txarrenien esan gurot gratis da la musika eta jazta ordaindu bier, zelan bultzatzen dozu publiku eta entzule danak behartzera erostie vinilo bat, erostie disko bat. Ez que ez dut ikusten izango baliz movimentu bat que vamos todos en masa, bai. Baina ez duten ez ikusten inguruen danak batera goiesenik, nire puntua insisto berriro, da ez urtetia Spotifytik. Zure tesitura bada zure lana itxi biozula, eta ez tozulako brau bier, Palestinan aldeko gauza bat itxiarren, abertzen bat pertsonak itxiko sabien bere lana, ez? Osea, por abrir el melón, porque danok ikusten dugu poko positibo bat segatik urten bizaren, baina horrek dauzkon gero ondorio danak, igual ez da zain biztan, ez? Eta ipatu duguna, ez da bera inungo bermerik, ez batetik, ez da bera inungo bermerik entzuliek bertatik aldi ingo dobenik, eta beste tipe bai, uneko unian koherentia izatea zinezko dala horregun, ez da? Ez que hasi sokatit iraka, ez tozuko txerik aukiko gasolina bestakit nundi datorrelako, zero zein beste ropa por Inditex y explotación en no sé donde, bueno, ez to gure sartu hor, baina bizidogun mundue. Ederto. Bueno, ahora xe txiko dugu. Mikel eta Jokin eta Mikel, eskerrik asko, The Clayton batetik eta Uji bestetik barrutik erakustiarren, eta ontxe, zuzeneko abestixak. Eskerrik asko. Isil bat bularreak amaieraren ahotsa lain hori gabeko euripean hotza aldatz gora zaitidea daiteke desegi jendartean bakarrik zuri begira eskutsa hauekin nola ireki begiak